Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Bueno, kaixo, nor zaitugu? Ni Olaia naiz. Eta, nongoa zara, zenbat urte dituzu? Txantrakoa naiz, eta 25 urte ditut. Eta, orain hemen zaude bizitzen, zure ikasketak zein izan dira? Nik Gasteizen ikasi nuen, filologia hispanikoa, eta orain ja bukatu nuen, egin nituen Gasteizen 4 urte karrera, eta 5. urte bat masterra. Eta gero itzuli nintzen etxera, eta urte bat daramat etxean. Eta orain zaude lanean, ikasten, zertan zaude? Egona naiz ikasten eta lanean. Egon naiz kapa egiten, 2. master bat, eta bitartean lanean. Baina orain bukatu dut masterra, udan ez naiz hasiko lanean, zeren bani joa bidai batean, eta orduan ez naiz konprometitu ezertara. Baina nire plana da nola sartu hezkuntzan eta hurrengo urtean nire plana da irakasle izatea. Eta gaurko egunean zer abentura kontatuko diguzu, noan ibili zara? Nire bidai luzena Lisboan izan zen, ara joan nintzen Erasmusean, eta aukeratu nuen Lisboa eta ikaragarria izan zen. Eta zergatik joan zinen eta zertara? Hori, 4. mailan joan nintzen ikastera, Erasmusean, eta zergatik aukeratu nuen Lisboa? Ez dakit, ikusten nintzen, Erasmusa da Europa mailan, eta egia esan nire aukerak oso murritzak ziren. Adibidez, Alemanian eskatzen zizuten alemana B2 edukitzea, nik ez daukat, ez da A bata daukat. Eta orduan ikusi nituen aukerak eta gustatu nahi nuen leku bat beroa, mediterraneoa, edo gutxienez kultura pixka bat hola hegoaldekoa. Zeren ez nuen ikusten nire burua hola Europako herri txiki batean, iparraldean eta hola. Eta aukeratu nuen Lisboa, hiri handi bat nahi nuen eta Lisboa. Eta bakarrik joan zinen edo... Ez bakarrik joan nintzen. Egia esan Lisboa, gaur egun betetzen ditu rekorrak Erasmusak jasotzeanak, baina nire inguruko inork ez zuen aukeratu Lisboa. Eta behin ara iritsi zinela, etxe bizitzaren kontuan nola egin zenuen? Nola izan zen prozesua? Oso, zaila izan zen. Ni joan nintzen urteetan ja ari zen pixka rekorrak betetzen eta Erasmus pila zeuden. Eta egia esan, Lisboan ikusi nuena izan zen burbuila handi bat, immobiliarioa. Edo zein gela oso garestia zen, gela normal bat, igual kostatzen alzitzaizun 400 piko euro, eta nire intentzioa zen gutxiago ordaintzea etxe bizitza batengatik. Orduan, hemendik egon nintzen bilatzen.
Baina egiten zitzaidan superzaila erabakitzea ze leku nahi nuen, zeren ez nuen hiria ezagutzen, eta egiten zitzaidan pixka bat handia erabakia. Orduan aukeratu nuen, hartzea hostal bat, aste bat hori garotzea, eta aste horretan begiratzea gauzak. Eta hori egin nuen. Eta azkenen norekin hartu zenuen etxea edo zer hartu zenuen pisu bat, gela bat, nola? A ber, situazioa zen pixka bat prekarioa, egia esan. Ze, bueno, igaro nuen aste hori hostalean eta ezagutu nuen jende desberdina taula. Baina jende horren ideia desberdina zen, igual zitzaien ordaintzea 500 euro taula, eta nirea ez. Eta orduan egon nintzen bilatzen hola lekuak. Eta topatu nuen iragarki bat, uste du, hola, interneten iragarki bat topatu nuen, eta zen gela bat 180 euro kostatzen zuna. Eta nengoen egia esan oso presionatuan nengoen zeren astea ja bukatzea zegoen. Eta eskatu nuen bigarren aste bat hostalean, baina ez zegoen lekurik. Eta hola, nahiko presionatuan nenbilen topatzeko ja leku bat. Eta orduan joan nintzen ikustera gela, eta zen Lisboako leku oso zentriko batean, Almirante Reis avenida, oso Lisboako kalerik importanteena da. Eta hor, bazegoen, justo hor kalean, kalera ateratzen zen portal bat, ez? Eta 3. solairuan zen pisu bat, eta pisu oso handi bat. Eta erabiltzen zuten pixka bat hostal klandestino bat bezala. Hor inorek ezen pagatzen zergarik ez ezer. Eta ikusi nuen gela, eta gela hori zen, 2 metro bider 2 metro. Hola, ni luzera sartzen nintzen eta ohea eta ezer gutxi gehiago, eta lehiori gabe. Eta ikusi eta prezioak taula hori aukeratu nuen. Eta orduan bizi izan nintzen 6 hilabete gela horretan, eta etxe horren egoera zen bazeuden pertsona batzuk finkoak ni bezala ikasten zeudela edola, baina beste batzuk erabiltzen zuten hostal bezala. Eta joan etorri egiten zuten, eta beti mugimendua zegoen jendeana. Eta interesgarria zen egoera, baina egoera oso prekarioa. Eta bertako Portugaleko jendeak sozialki eta ekonomikoki nola bizi da? Eske, klaro, nire ustez, Portugalek realitate asko ditu. Eta orduan, hegoaldean adibidez txiroagoak dira, ez daukate hainbesteko baliabiderik, iparraldea nahiko, bueno, desberdintasun handiak daude. Eta ikusten da hor ez dagoela, estatutik ez dagoela implikazio bat aurrera eramateko politika sozialak, naiz eta gobernua izan gehiago ezkertiarra taula, baina ez dute sortzen sistema efiziente bat laguntzeko taula. Adibidez, ospitalak balio du zerbitzu batek, kontsulta batengatik pagatu behar duzu 7 euro. Eta kontsulta bakoitza, taula, hemen guk unibertsala daukagu eta doainik. Gero ikusten duzu familien gabezi ekonomikoak taula saiatzen direla konpontzen asoziazio pribatuetatik. Dena funtzionatzen du asoziazioekin. Orduan, estatua igual aldatu da, ni joan nintzen duela 3 urte. Orduan igual aldatu da. Baina ikusten dudana da egoera zela oso zaila aldatzeko, zeren zegoen establishment bat sortua, desigualdadea handiekin, eta ez dut uste aldatu denik. Eta bertako jendeak beraien egunerokotasunean, nola antolatzen dira dozin da beraien mentalitatea? Lisboa ikusi nuen, hor badaukate
eduki nuen sortea ezagutzeko hango jendea. Hau da, ez nintzen murgildu Erasmus jendeakin, baizik eta hango jendea ezagutu nuen, eta hola. Eta orduan, ikusten nuena haiengan ikusten nuena zen, zeukatela pixka bat kontraesana haien, hau da, nola esplikatu. Portugesek gehien bat daukate nortasun ezkertiar bat. Haien burua daukate oso ezkertiar. Baina gero ikusten da Lisboako mugimendua eta Lisboako ekonomia eta hola oso kapitalista dela. Lisboan daukate egoitza enpresa, Vodafone bezalako enpresek eta enpresa handi hauek egoitza daukate zeren fiskalitatean oso gutxi ordaintzen dute. Igandean ez du inorek izten. En plan, denda guztiak daude irekiak. Orduan jendea ikusten dut, mugimendu eta nortasun bezala ezkertiarrak eta pixka bat borrokalariak, baina beste batean bizitzen dira eremu oso kapitalista batean, hori ikusi nuen. Eta zer egin zitzaizun daigarriena beraien bizitzeko moduan? Adibidez, badaukate gauza bat oso da unibertsitateko giroan, badaukate kurtsoa hasten denean, jendea joaten da jantzi espezial batzuekin. Eta Harry Potterreko jantziak daude inspiratuak traje horietan. Eta orduan jaten dira beltzez jantzita korbatekin, neskak ere korbatekin eta kapa batzukin. Eta orduan egiten dituzte jornada batzuk, jardunaldi batzuk, tipo inozentadak bezala. Nobatada bezala? Bai, nobatada bezala, baina nahiko osasuntxua, ez dut, badagoela nobataden inguruko estigma bat, baina haiek osasuntxuki egiten dute, eta gehien bat da unibertsitateko komunidadea batzeko, ez? Heldu berri diren pertsonak ere unibertsitateko girora integratzeko hori da. Baina gauza hori luzatzen da hilabeteak. Hilabete pila bat, hau da, ez da aste bat, baizik eta igual abenduan oraindik jarraitzen dute asunto horrekin. Eta ez dira joaten klasera, eta hola. Orduan oso berezia da hori, zeren bakarrik Portugalen gertatzen da. Eta adibidez, hango unibertsitatean, zer berdintasun ikusten dituzu bertako unibertsitatea eta hemengo unibertsitatearekin? Gauza asko. Klaro, ni EHUn sistema desberdina da. Ere, adibidez, gauza oso desberdina da formalitatea. Han, irakasleak ez daki, jerarkia asko mantentzen da. Eta forman linguistikoki ere bai, irakaslari hitz egiten diote deustez, formalki, eta hola, eta niri horretara egokitzea kostatu zitzaidan, gehien bat portugesean. Eta gero ere, klaseak eta edukiak asko gustatu zitzaizkidan. Askoz oso egokituak daude al plan Bolonia, baina benetan jartzen dute praktikan. Eta horrek eragiten du, asko lan egin behar duzu, baina aldi berean irakasleak ematen diate klaseari dinamismo handia, parte hartzailea da, oso parte hartzailea da, dinamika, eta hola asko gustatu zitzaidan. Eta oso kultua. En plan ez du balio bakarrik azterketan ikasteakin, baizik eskatzen dizute plus bat. Eta hori, putada bat izaten alda, zeren lan egin behar da, baina beste aldetik asko ikasi nuen. Bai, oso aberasgarria izan zen. Bai. Eta, gai ez aldatzen ekotxo, han adibidez beste egitera ateratzeko edo divertitzeko, kanpora ateratzeko, zer ohitura dituzte? Osea, herri animatua da, bizia da edo nolakoa da? Udan pila bat. Udan, eta klaro, Lisboan uda luzatzen da igual azarora arte. Azaroan ni zu bezala nengoen, jantzita. Eta gonekin, eta udako eguraldia egiten zuen. Eta orduan, udan oso mugitua da, gauza ekitaldi pila bat daude. Jendea, klaro, Lisboa dago antolatua muñoka. 5 muño uste du direla, edo, bai, 5 muño. Eta muño bakoitzak baditu bere
bere miradoreak. Eta hor batzen da jendea gitarrakin, oso bohemioa da. Eta hori da, udan haien juergan antolatzeko modua. Orduan, zu jaten zara naiz eta bakarrik joan. Esertzen zara hor, hasten zara edo batekin hitz egiten edo kantatzen edo, eta oso guai dago. Orduan bizitasun asko dago, Bai, baina gero neguan hori apaltzen da. Neguan hotza egiten du edo gutxienez haiendako hotza egiten du eta apaltzen da. Eta bilakatzen da juerga bat, parranda bat tabernetan, oso giri bezala antolatua, dena murgiltzen da, badago auzo bat deitzen dena Bairro Alto. Eta Bairro Alto da, hor inor ez da bizitzen, da dena turisten dako eta beko lokaletan daude taberna guztiak, ez? Eta orduan ara joaten da jendea. Eta atzerritarrei edo kanpotik etortzen den jendeari nolako harrera egiten diote bertakoek? Desberdina da baldin bazara europeoa edo baldin bazara inmigrantea beste leku batena, ez? Orduan, nire kasu nik ez nuen problemarik eduki. Gehien bat emakumea naiz, europeoa, eta orduan oso ongi hartu ninduten. Baina adibidez, mozambikeñoak, zeren Mozambike izan da Portugaleko kolonia, hor ja ezarriak daude, hau da. Ja komunidade bat dira oso handia eta ja daukate haien bizitza hor egina eta ez dago arazorik. Ginea Bisau, holako lekua ja tradizioa daukate jasotzeana. Baina nik uste dut ez direla hain irekiak gaur egun existitzen den immigrazio motakin. Badidez, ekialde hurbiletik datoztenekin eta hola. Hor badaude mailak. Europeoa balin bazara ongi, kolonietakoa balin bazara ongi, baina beste leku batzuetakoa balin bazara ez zain ongi. Eta, zu Portugalen zinela bizitzen, bidaiatzen egon zinen, edo bai. Konta iguzu pixka bat? Ez nintzen izan oso ikasle bidaiaria egia esan. Joan nintzen Oportora, eta gero bidaiatu nuen lagunekin Lisboa inguruan. Adibidez, Sintra, bada Lisboatik dagoen leku oso polit bat. Tara joan nintzen, Hondartzara joan ginen, eta hola ibili ginen. Baina nire beste ezagun batzuk tala joan ziren Algarbera, Hegoaldera, hola askoz gehiago mugitu ziren, ni ez. Ni Lisboan oso gustora sentitzen nintzen, hango dinamikakin eta jendeakin. Eta Portugaldik kanpo ez zinen joan, Ez, nire lekua Portugal zen, urte horretan. Eta bertan zinela, zer botatzen zenuen, edo nor botatzen zenuen faltan hemendik, zerbait botatzen bat zenuen, klaro. Bueno, ez nuen asko faltan bota, zeren banekien itzuli behar nintzela eta oso denbora txikia zela. Baina, badibidez, joan nintzen bikoteakin. Eta oso gustora, askatasun osoa eta hola, baina bai badaudela momentutxo batzuk hor faltan botatzen diozuna. Baina ez dut pentsatzen nire Erasmusean faltan botatzeana bezala.
egia esan. Eta ona bueltatu zinenean, askotan esaten dute Erasmusera joaten den jendeari oso gogorra egiten zaiola buelta. Zuretzat nolakoa izan zen? Erdi-purdi, ez dakit. Eske, claro, ni joan nintzen 4. mailan. Eta gero 2. laulekoan bueltatu behar nintzen Gasteizera, egin behar nuen, bukatu behar nuen karrera eta grala egin. Eta iruditzen zait, azkenean 4. mailako azkeneko etapa hori nahiko lan egin behar duzu. Eraman behar dituzu gauzak, azkeneko asignaturak dira, normalean zaienak izaten dira, eta grala. Orduan uste dut ez nuela nire burua permititu drama edukitzera. Simplemente etorri nintzen, eta egin behar izan nituen gauzak. Eta faltan bota nuela Portugal bai, egia esan. Pena eman zidan bueltatu behar izatea. Nire drama momentu bakarra izan zen trenean. Ni Lisbara trenez joan nintzen. Eta lagunak joan ziren estaziora ni agurtzera, hango lagunak, joan ziren hain manada, nire laguntzera maletekin, eta denak despeditu nituen. Eta gero trena hasi zenean hasi nintzen egarrez, pitxin bat, eta jazta. Eta hori izan zen nire drama momentu bakarra. Orduan, esaten alda ongi eraman zen nuen. Bai, ere hemen gauza oso onak nituen, eta disfrutatu nuen. Eta zuk zer kontsideratzen duzu ikasi zenuela zure bidaitik, notatu zenuen aldaketaren bat? Aldaketa ze zentzutan? Portugalera joan aurretik eta Portugalera joan eta gero, zure buruan. Nire buruan. Egia esan ez asko. Nire Erasmusen joan diren beste lagunengan bai sumatu dudala, aldaketa gehiago. Baina ni 15 urtetatik edo joan izan naiz kanpora. Ez hain denbora luzean, baina egon naiz Londresen askotan bakarrik, eta orduan nire esperientzia horiek ja pasatak zeuden. Nik banekien más o menos ze olaia topatuko nuenan eta ze olaia itzuliko zen. Egia esan. Eta hitz batean edo hitz gutxitan nola definituko zenuke Portugalgo bidaia? Aberasgarria, ez dakit, oso aberasgarria. Linguistikoki, ze portugesa ikasi nuen, eta... Mantentzen duzu? Aurren ez dut hitz egiten, baina nahi dut pentsatu oraindik mantentzen dudala. Gustatuko zitzaidan. Maila polit batekin etorri nintzen, eta hemen topatu izan ditudan portuges gutxiekin pixka bat hitz egin dut eta hola, eta ez zait hainbeste ahaztu. Baina gustatuko zitzaidan gehiago ematea, zeren justo joan nire Erasmusa bukatu zen linguistikoki topean nengoen momentu horretan, aloia pila bat ikasten eta horretan. Eta hori linguistikoki aberasgarria eta ere esperientzietan aberasgarria. Pertsona oso onak ezagutu ditut eta nire lagunak dira oraindik. Eta anekdotaren bat edo momentu espezialen bat badukazu buruan guri kontatzeko? Momentu espezialen bat... ezakit. Adibidez, hola ez da anekdota konkretua, baina nire lagun hoberena Tobias zen, aleman bat. Eta bera nirekin zegoen portugeseko klasetan, eta hitzaketan zuen aleman, portugesa oso ongi. Eta berarekin harremana. Oso ongi, oso harreman polita sortu genuen eta berezia ginen. Bera oso pertsona berezia zen, eta oso itxita eta hola, eta nirekin se desmadraba, eta hola. Eta bertan, parkatu... Bai, lasai. Galetu behar nintzun ezak edukatu duzu, baina bertako jendea ea nolakoa zen, irekia zen, itxia... Nire esperientzia da oso irekia. Adibidez, bazegoen, beste pasarte on bat da, bazegoen hor asoziazio bat, zegoen zentroan, eta zen autogestionatua. Eta eramaten zuten, ezakit gehienak mozambikeñoak izanen ziren, baina jatorri afrikarraiko jendeak eramaten zuen, ez? Eta egunero zegoen hor musika. Eta, klaro, zen haien musika, eta dantzatzen zuten
haien kantak taula, ez? Eta hartzen zizuten eta dantzatzen zuten, eta bueno, egiten zenean pixka eta ridikulua, zeren zuk zenekien haien dantza jarraitzen taula, baina oso guai. Eta hori, momentu horiek eta pertsona horiek ikaragarriak ziren. Berdin zuen adina taula ikaragarriak. Unibertsitatean ere bai, lagun bat egin nuen portugesa, unibertsitatean zaila da, hango jendea azkenean dago beste realitate batean, zuzaude Erasmusean eta gutxitan daukazu aukera benetan laguntasun bat egiteko. Eta neska horre lagundu zidan pila bat, edo zer gauzekin, zeren bera Erasmusean egona zen, eta pila lagundu zidan, eta hola, eta klasetan laguntzen ginen, ikusten izkion apunteak, berak niri, eta hola, eta nire esperientzia jendeakin oso ona da, bai. Osa sortu ona izan zen orduan. Bai, iruditzen zai baietz. Eta bueltatuko zara, Portugalera? Ja, itzuli naiz, itzuli nintzen nire laugarren mailako astezaindutan. Izan zen, bai, izan zen lokura, gainera, justo, astezaindua bukatu eta astelehen horretan baneukan azterketa bat. Eta joan nintzen da lokuron, eta ez nuen hartu bueltatzeko garraiorik ezer. Eta heldu zen igandea, eta modu baten edo bestean, bueltatu behar nintzen. Eta ez egon trenik, no seke. Eta azkenean nire aizbak hartu zidan bus bat Lisboa-Madril, Madril-Gasteiz. Eta orduan heldu nintzen azterketara ongi. Baina hori, astezaindutan joan nintzen, eta gurtu nituen nire lagunak, eta izan zen, bueno, ez zen denbora asko pasa, baina izan zen, pasa izan ez baliz bezala, berdin. Eta bueltatuko naiz bai. Baneukan udauntan bueltatzeko intentzioa, baina ezin izan dut. Baina aurten, espero du joan aldizatea. Osa, zuretzat, bertaren gintuzun lagunak betirako dira, edo lagun onak dira, ez dira momentu hortako lagunak eta jazta, bezik, eta jarraitzen zura kontaktua izaten. A ber, klaro, han ezagutu nituen guztiak ez dira kutxunak, ez? Badago jendea oso ongi eraman nintzela bere momentuan, baina ez dugu kontaktua jarraitzen. Supongo egongo direla haien herrialdetan taula eta hori, eta esperientzia eman zidaten. Baina gero badaude 3-4, pues bai, mantentzen dugula kontaktua maiz, ni ere oso desastre naiz kontaktua mantentzeko eta haiek kontutan daukate hori, baina mantentzen dugu, eta Tobias etorri zen Iruñera, bueno, Nafarrora, eta ibili ginen hola bueltaka Leizarrako jaietara joan ginen, baztanera, hola, eta beste guztiak badakin non dauden, orduan. Esperientzia arraspoiet izan duzu, Bai, Erasmus gehienak olakoak dira. Bueno, pues mila esker zure esperientzia kontatzeagatik. Eskerrik asko, zuri. Eta, bueno, kusiko gara. Xaloa Telebista, zure eskura. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.